Arratsaldeon ikusentzuleok. Hemen gaituzue gaurko honetan Azkabarteko udal kiroldegitik, zuzenean Nafarroatik. Beste jaialdi batekin, ados pilotaren binakako txapelketako beste jardunaldi batekin. Atzo Donostian izan ginen Atano 3. eta gaur Azkabartetik beste partida bat eskaintzeko asmoz etorri gara ona. Gaurko honetan protagonistak, lau pilotari, Gorriz, Aranburu eta Mendiburu, Urtinez, Barrokal eta Perez izango ditugu. Bakoitzak dituen puntuak sailkapenari dagokionez. Barrokal eta Perez 3. postuan ditugu, bi partidu irabazita, 2 punturekin, eta Aranburu eta Mendiburu berriz oraingoz puntu batekin. Gaurko honetan nire ondoan Agirre Iturriaga. Atia, sarretuko zaiz bestela, ama pozik ibiliko da azken alde baino. Atxaldeon. Atxaldeon, oien, atxaldeon. Bueno, beste partida bat gaur, aurreneko bueltari bukaera emango diote bikote gorriak eta puntu garrantzitsua izango dute jokuan. Bai, alaxe da ez, pixkoa sailkapenan ikusten ibilizan hortan ikusten da, gauzek oso estu daudela azkenen, gehiena dauzkeunak 3 puntu dauzkeu, eta atzetik dauna puntu bakarra ez, horrek nahi du oso margen txiki dela batetik bestea, eta, gaur puntu politie daukela jokoan ez, Nataleketare iraziko balue, 2. puntukin jarriko lieken, Mailekin eta batea, eta gaine, aberaxa ez du txarra, eta atzo ikusitare Maiteta nahiko aberaz kaskarrakin helditu ziela, horre pasatzeko aukera eukiko luke. Orduan, gaur ematen duna, baina atzoko ikusita puntu garrantzitsua izan leike karren arteko hau. Eta partidue, politia ikusteko, ez? Gogotxu torriga Azkabartera, bi bikote polit, onak ikusteko. Eta ikusi beharko da gaur zein gaientzen den, edo zein moldatzen den hobekio, Azkabarteko kiroldegi hontan. Hoi da, nik usteet batzuk igual ezaguna izango dutela pilotaleku hau, beste batzu berri izango dute. Neu hemen bertan ez nago jardun da, dakiz zela nolako pilotaleku izangoan. Pelotak hautatzen ibilinganen ikusi du ez, nahiko normal edo lurretik nahiko ongi ateatzen zela gehiagire ez, demoa ematen dula pilota berak, eta ez dut uste aitzaki handiko pilotaleku edenik ez, hasiera honetan behintzat etzun ematen, guain partiduntzear ikusi beharko da. Eta gero ipatu pixkoat, ezker paretari erreparatzen badi hor ikusten da ez, frontboleako prestatuta daola pilotalekue, aurten mundiala zen hortan entrenamendu asko inek die frontboleen, eta hau izan da kantxetako bat, entrenamenduik eta txapelketa jokatzeko. Eta hane berak hemen seguro orduk pasatu itxola ez ezkerparetan oski, baina frontboleen entrenatzen asko ibili delako. Alde hortatik ezagun eukiko da, baina gaurkoan esaten du bezala beste modalidade bat, beste partidu handi bat jokatzeko aukera, eta ikusiko ez, nola moldatzen dien lau pilotarik. Gaurko honetan ikusiko ez, Mailik azken aldean saketik mina handi egiten nahi dela, eta gaurko honetan hortan saietekoa bere bizitasun hori saketik hasita. Baina berotzen ikusi da ez, beroketatan batzutan pixka tendentziera ikusten da ez, azkenen ikusi diunagatik sakeko songi sakatzen, eta gero errematen ikusi dut erremate pare bat, bikainekin ditula ez, azkenen horrek gero orakore beti konfiantza ematen dizo, partidun hasteko, eta momentuz oso sartuta ikusten die lau pilotarik. Hortxe ikusten joan dikan, berego eta lanetan, aurretik txikitsuak ibili die hemen behan pelota partiduk jokatzen, eta oain behan berok eta lanakin pixkaten utziko jau handiken, laizter hasiko denearen. Epaileranetan gaur Maite Ruizte Larramendi, Mujika izango dugu, eta
Bai, aipatzekoa ez, batzutan hor ikusten dulako paielanetan, baina pilotari zatez gainen paile tituluare badauke Nafarroko Federazioan, orduan bueno, batzutan paielana egitea egokitzen zaio. Gaur kontan bai, asteburu bete-betekoa. Atzo partido eta gaur pailelanetan. Bai, beti lanen bat ez, inberra egoten da, eta bueno, atzo baino gustora igual gaur haituko da, paielanetan atzo nahiko negatuta ibili zien. Bueno, zesango gure alde etorri zelako ez, bueno, gure partiduen ginen, baino beraiek ez zuen beraiena eman, eta bueno, hori aztea egokitzen zaie, eta gaur nik uste guztua epaien lana inda, bueno, beste partidu handi bat ikusteko aukera eukiko dolako epaien tokitik, eta bueno, ez berrezioan lan handik ematen, batzutan epaiek sufritzen dulako bere tokitik. Ja, gaur jaialdi honetan partidu behar bat ikusteko aukera daukeun, eta datorren hastien beste bi jaialde izango ditugu, atxamengo deu, larun baten Tolosan izango gehala, inauterik hasiko die ja ostegunetik aurrea bertan, eta larun batez, urtero azken urtetan bezala, hortxe izango gehala larun bate guardin. 11:30 aurrera, Tolosako Beotibar pilotalekuan, bi partidakin. Bai, hala da ez, bueno, nik uste azken urtetan lekutxoa indula ez, inauteri barrun, Tolosan egotea ja oso garrantzitsua da ez, gero, gizonezko profesionalei erreparatuta partidu asko izaten ditue astelen, asterten, eta guretzat tartetxo hori izatean, ez eta igual egun ere ez den egokina ez, azkenen gauza asko egoten die, eta lan bete guardi igual ez da egokina, baina behintzat presentzia izan, urteroko jaialditxo hori hor jokatu, eta gu behintzat gogotxu joaten ga urtero Tolosako inauteri bezperoitan ez. Hortxe esan dakoa, datorren larun baten izangoa, gaurkoa jada aurkezpena hor izan dituzue, eta txapak urdin. Ikusko duze autu iten duen, maik beti pilota bizie hautatzen du normalen saketik min handi egiten dulako, ez? Azkenen saketik asko aprobetxatzen du jokaldie, eta mine indezake pilota oso bizie bada ikusi du berotzen sakea asko asmatzen dula, orduan ikusiko gu ez? Ze autu induen? Hoi da, ikusiko du, ze autaketa induen, saketik hasita maili gaur partidai. Sakea gurutzatua, sake... Bai, azteko lehenago esan barri nion da oso sake ona ez. Hortxe ane, bere ezker bikaina auketara ondo moldatzea, baina ikaragarri zitala zen hor, sei ingurun hiltzea pilota hori. Hane gainean normalen oso restatzaile ona da, oksongi sartzen duzkerra, baina egida margena hundi gabe. Partidona zera gaina, hor, piskat bero hortan sartu gabe askotan igual geixo kostatzen zaigu, eta montan beste bat, hau bai, hanek atzera earki ikaini. Bastartutakoa, Karri Alejandrak, txapara honda Pena, bikain sartu di hor ezkerra, normalen igual batzutan konfiantza gutxi xiokin askatzen dio beso, lotzen do, eta bikain atera do, pena izan da ainongi atera eta goiko txapa jo izana. Hortxe, bi tanto azkar, banakoa markagailuan, Natale hasiko oain arte pelotak adaik ez du jota, oaintxe emango dio hasiera. Bai, Natalek berakre, azken aldin saketik minein izan du do, ongi asmatu izan du ezkerpareta hori bilatzen, eta ikusiko da gaurre asmatzen duen. Zabaletik, moztu gurutzatuz. Eta izkonturatu pilota aldatu ote duen? Zakit ikusi dut jonak? Ez ikusi honek ez konturatu egia esan. Iritu igual pixkat gutxixo ibiltze ote den mailina eta baino ez dakit ziur jaskirea joan ote die. Zabaletik, bikain, biluz, bazartu, luze, Alejandrak. Hanek jetxi bazartuz, bikain, maik, eta atzeratu horresku ezkarri da Alejandra. Aukera hanek,
atzera. Bastartu Anek, hor Alejandrak. Ikain ere otxubi. Natalek, atzera. Magic jetxi, hau. Karri Natalek Magic ikinua, Alejandrak luze. Botiboleaz, Anek, earki. Alejandra bastartutako hoi, ekarri, aukera Natalek, atzera. Bikain Alejandra luze. Tanto gorra, ikusten da pilotaka da asko, tantontan. Aurreneko bileko oso azkarra izan, baina hau benetan lau pilotarik. Zabaldu intzaio Alejandra hor, bildu Natalek, Magi dejada txokoa, sartu intzaio, baina Natalek ekarri, atzea Magik, hor da Ane, ez da iritsi. Zindar pixkoa falta izan zaio horrez, ongi joan da atzaka korrika, baino jalan asko indare tantontan ez, denak pilotaka da asko jo ditu, eta nik uste bai guen pixkate ikusiz aurreko pelota eskatu duela Magik, beraz bai gorrik aldaketa izan da bai. Eskatu du, eta nik bai antzeman dio pixka motel xogoa ote zen ez, Maginak bisitasun gehixo zeuken, eta gorrinak berriz gutxixo ateatzen zela. Hortxe bi eta bat eta bi marka joan, urdinak aurretik. Baik, beste sake bat, ekarri Anek. Zabaldu naita. Anek bikain bildu, arro. Atzera Alejandrak, zabaldu. Atzera Alejandrak. Luze Anek bi atzelaiek luzatzen. Aukera ipe aurrelari momentuz. Bai, nahiko zuzenez, luzatzen bai baino zuzen xamarta horre elkarri mini haundikin gabe, guain bai, Anek pilotaka da oso ona, ongi atera duna Alejandra. Natale jarrikoa atzera, hor txosta ereinez. Berriz Natale aukera atzeratu, ezkerrez. Ekarri Alejandrak, Anek aukera zabaldu naita, atzeraga Magik bildu ondo. Beste aukera bat, azkitik jarrita zen Alejandra zabaldu intzeio, bildu Natalek, ezkerpareta askokin, atzera Magik. Bai, horre, ipatu behar da pixko batez, Natale eskuko atz baten minekin dabilela, ordu horre eskubiko eskun takoak jartzeko modu berezi xamarra dabilki ez, gaur beide ibiliga gaina, ez da komentatzen ez, ez dela erreixa hola asmatzea, eskun gozatzea behar bezala sartzea, eta igual hori harri ditekela ez, eskubikin sartzen denen, igual nahi bezala ez jotzea, edo jokaldi ebeintza bain besteko prezizioakin iteko zailtasunek izatea. Bai, zaila izangoak, linea honik leheno haite dugu ez, ez dala erresa olako tako modu horrekin jokatzea. Eta aleinekin berkoitu sandu eta hortan saiatukoa. Baina Alejandra hori zaio azken pilota hori, eta gorrik bai pilota berdine mantentzea eraki duela. Natale, sakea ona, bot errestatu Magik. Alejandrak. Ondo, Natale sartuko da, txokoan utzi du, bipareten jain dio. Anek, atzera eskerrez. Atzetik aurrera Anek, dejada txoko zabalen, baino zabalegi. Ikusi du txapelketa ondan bereziki dabile, dejada botatzen, oso ongi jendun jokaldi bada. Zabalea dejada hori, baino, oingoan etzaio bate ongiatea ez. Gainean ikuste berak, ustezuna baino igual zabalixe hori bazeola. Bai, ni uste behietz. Eta konturatu deneako ez, oso zabalea alde indiola. 2 eta 3 markagailuan, Magi sakeraz, beste sake on bat, ekarri Anek. Aztartu intzaio Magiri, baina biken atzera. Luze, baztartu Anek, Alejandrak, karri.
Bueno, pilota lekuri behiden ikuste aitzakik ez daukela, ez? ematen Mugi ez. ateatzen zaie hor pilota, denboa ematen du gaina pilota lekuk, eta hor hortatik nik uste jokatzeko arazoik ez daen pilota leku edela. Bizianek, Magik, Karrianek. Zabaldun Alejandra nahita, hor da Natalek. Aukera Magik, dejada txokuen, Anek ikusi eta zabaldu, bildu Alejandrak. Zabaldu nahita Anek berrize, hor da Alejandra utzin dio Magik eta justo ozta. Natalek atzea, Piñartea, Karri Magik. Alejandra sartukoa, zabaldu nahita honek berriz, Karri Natalek. Zabaldu, Amaiik, hor da, nek eskautu, baina ustu xamar, jau da, bi pareta Amaiik, hor da Natale. Oso tanto gorra, Atzelarintzat bereziki asko ibili beharreko tantoa. Amaiik ekarri, pelota zaile pasata zeon gasik, atzeanek, bastartzen zaio Alejandra ekarri. Natalek, atzera zabalduz berriz bildu Amaiik. Anek, atzera. Zabalea juntzaio Alejandrai, baina bikainanek. Boleaz Magik. Zabaldu eta ekarri Magik. Atzera. Oso tanto gorra, Bai, oso pilotaka da asko onak, eta defensan bai erasoan, lau pilotarik oso ongi. Danak. Bastartutako pilota ekarri oso gora joa Alejandrak. Bai, eta, bueno, nekagarri tantoa, Alejandra bera asko ibili behar izan da kantxan. Hor, antzeman du, tantu antzi hor ikusi demakurtutar ez, egin nekien eraina ezan, baina bai. Oso tanto gorra, iruditu zain nahi, egia da lau pilotarik oso ongi prestatutako pilotari diela, baina fisikoki asko behartu du beraien gorputze denak, Ez du, deskantzu eskau? Ez. Ondiken. Ikusiko da zein egin diezaioken igual gehiago batzutan, tanto gorran ondoren azkar egiten den tanton bate oten da, batez horregatik ez, aurreko tantoko paliza gorputzen da olako. Anek, atzera. Alejandrak, ikain luze. Eta iruna eta gorra partidu momentuz, Oso gorra, hasi da. Aurreneko bitantu oso motza egiten die, baina ondorengo Laurak luze, ondie. Atzera bastartu, Zanek, Karri Alejandrak ondo. Natalek aukera moztu. Atzera Magik. Atzera. Bai, horre geixo askatza jondane, eta hor goiko txapara. Hortxe, aneke bi utxei jepa dauzke, zabaleko dejada, bai, nik uste atzelarik ez. Alejandrak gora botatako bi, eta aneke zabalea eta guain gora jo zaureken beste bi ez, galdutakoak eta hortxe da, hola, momentuz alde txorik. Sakea txarra ekarri Anek baino zabalegi. Hor bain dezakela pixkoate aldea pixka Magik ez, badauzkeia bi sakez lortuta, eta azkenen partidu egortzen denen eta guain bezala tanto gorrak jokatu, baina gero, bueno, saketik zuzenen tantoa lortzeko almena daukezunen, ostra hor alde egiten da, denbora gutxin, pilotaka da bakarren, tanto hori lortuta. Magik sakera, erdi-erdikoa Karri Anek, Piñartea, eskautu Anek eta Karri, Magik arro. Atzeratu Alejandrak, bastartu Anek eta Ekarri, Magik atzerau. Eta hor ezkertzierra aitea jonda Natale. Oso atzetik saiatu da, ez? Hor oso atzen zeuzken hanka jarrita, iru terdi pasan, ez? Eta hortik ezkertzierra, bueno, ongiten duen jokaldi da, baino oso bera joan zaio. Eta aldean ikuste guain arte, pues hori, iru txeite geixo bikote gorrekin ditula, ez? Bestela berdin du edi joa, baino
aldeare, bueno, urdinetan Magikik oso gutxitan ikusten dula normalen utxe egiten, ez? Oso pilotari gorra da alde hortatik. Eta, bueno, Alejandrak bai, igual, tarteka pelota gehiago bota dezakela, baina Magik utxi, ez? Eta sendotasun hortan, momentuz aldea igual markagailun. Oain esakez beste bat eta hirugarrena badauke. 3-7ko markagailukin, hirusak errenda politia da hori. Hori, 7 tantotik 3 sakez lortu izan aia bada ez. Eta hori gero burulan erakore, errestora konfiantzakin joateko zailtasunek. Eta sakatzen esan berda, sake gehienak igual atatzen nahi dara, hor oain eskubiz erantzuteko monda ane, baino... Bai, lauterdiko estiloan ez, azkenen oso azpitik eta ezkerparetan bikain sartuz. Alejandrak atzera. Anek, gaine utzi. Natale sartukoa, Zabala dejada, Zabalegi. Bai, horre etzen autu txarra ez, azkenen Zabal pixkoat aldatu ez, guain arte mozten ibili da eta Zabalen jokaldi itea, baino horre zaio berrezala sartu eta esan du, azkenen zaila da konfiantzakin ibiltzea, eskutan behatzen, dauken araz horrekin batakoak beste modu batera jarrita dauzkelako. Eta sentsazioak behintzat eskun sartzeko, ez berdinek izanen ez, eta pilotan azkenen oso garrantzitsua da, edo, sentsazio ze jokatzeu eta eskun sartzen zaizun sentsazio hori ez, atzo komentatzen ibili ginela, beste grazi bat ekin atatzen da pilota, zuk zeuk zer horrek edo manejatu dezakezo pilota, eta igual hoxe falta zaio Natalei ez, sentsazio hori ez dula ez, eta ane ongiai da, baina karo, anek bakarrik hor atzetik defenditu eta erasoan ari, zaila da bikote honentzat. Baita esan berda, bikote honek partidu askotan ez, haseran igual berdintxu hau, geho markailun isen diela kontraiu askotan da naiz, eta geho bukeran asko iztutu hor gelditu diela, eta oain gontan, ikusiko hau handiken asko falta da, baina oain bost tantuko errentatxue hartu de urdinek, eta ia ze gertatzen. Hane bazartu entzaio Magiri, karri Hane sartukoa, atzera luze, baztartuz, Alejandrak bikain erantzun, baztartuz baita, Magi atzeratuta laguntzea, Alejandra bipareta, bildu Natalek, oso atzera Magik, Hane oso aurrin arrapau du, eta bai, baina hor oso ongi ez, begike atzen balitu bezala ez, bazekin ora bota, justo Natale pasata han ere pentsatzen zuen txokoan zaitzea fundazioan. Eta hor, bai. Eta hor, harrapatzen den Magik bizitasun haundile emate jo eta pelota pasa iteu. Eta hoin bai, zulotxo ematen do iriki duela ez, eta honek gaina urdinein ikuste konfiantza puntu bat emanen diola ez. Bai, eta Alejandra gaina, ondo egin bai, ondo egin bai. Bastartutako pelotak oso ondo datatzen nahi da gaur. Eta erne dago gaina, ongi defenditzen, eta hane duda gehiokin hemen errestoan ez. Hoi da, esan deuna eta Magik eskotan esan dugu. Baina erdiko sakea zen, baino batzutan erdikoa eta indarrakin joaten denen, bakiu zaila izaten dela altxatzeko, gerri pixkoat sartzen ez bada, eta goinan bixe pasa zaio. Bai, eta Maginak esan duen bez. Erdi izan daren indarrekin juteie. Eta laugarren tantua, saketik Magik. Sake gurutzatu hau, ezkerra orman sartzeako ertea duanek. Errestona zaila zen. Dejada Zabalea, Natalek ikarri, atzera Magik, oso atzera, hemen da hane, bikain. Alejandrak, luze, baztartuz, ikarri, baina Magik eukera, zabaldu nahi eta luze, hane hemen, erantzun. Alejandra Zabalea, behin baino getan guztera asko, jokalde horrekin, Zabaleko. Bai, nahastu nahi endabil gaur jokua. Biparetare ikusi dio, eta bai, mugitzeko dau. Hanek, bildu, atzera Alejandrak.
Bai, eta gero igual Alejandrak gehiena hor ezker pareta hortan sufritzen do, ez? Edo konfiantza gutxin ezkerrakin dauke, hor bere burungan esaten do beti, ez? Lan asko inbarraukela eta horrekin ibiltzen da. Baina gaur bikote gorrie gehiegi baztertu gabe ere, aukerakin duenen gehiegi baztertu gabe. Eta orduan, bueno, Alejandra bereare oso ongiten eta sufritu gabe. Deja da, txokon magik, Natalia ekarri aukera bi atzera azpitik, karri anek, Alejandra luze. Magi atzerak etorrita zabaldu, bildu Natalek. Anek atzera. Ane berrize. Arro. Magi pasana jana da bil. Montxe ezkerpareta bilatuz, baina bueno, ongi aitatzen nahi da, Aitatzen nahi hartu dira, bai. Eta gero azkenen hoxe, bai. Nik uste pixkat desesperazio pixkoa badela, ez? Urdinek osongi jarrita daudelako beretokin. Zaie dela zuloare aurkitzea, Magi badakigu, bueno, denetara jatzen den pilotari dela, eta atzenen Alejandrare momentuz arrakala gabe daula, edo erakusten nahi dela beintza sendotasun hori. Eta gorrik ezin minein ez, Natal ere konfiantza gutxi xamarrekin, eskubiz peiotai gauza haundikin gabe, eta hane horratzetik ongi, baino gero pixko aterasora pasa nahi den hortan ezin asmatuz. Galtzen gehiago, bai. Da. Sake hau ekarri du Anek, Magik azpitik, bikain Anek bazartuz. Ekarri Alejandrak, ezkerra esan behar da asteako txapelketa ikutu etzokola esantzula Alejandrak, baino oain earkei da. Elan ikuste lan asko iten nahi dela, ez? Bueno, berria egunkarin karrizketa polit bat bazeon Marta eta Alejandra berana. Eta pozgarri, ez? Santzituna dirazpenak edo intzitunak, ez? Ia pelota ustear eontzela motivazioi gabe. Bueno, azkenen kantxatik kanpo sentitzen zela eta baten motivazioi gabe, orduan, bueno, adosetik deiei asozun hortan, keragarezko ilusio intziola, ez? Eta berriz pixkoat motivazio hori bilatu zula, ez? Pilotan entrenatzeko, berriz partidutan txuriz jantzi eta maila emateko. Eta hortik etorri dela pixkoat, ez? Berriz kantxan jarri, entrenamentutan buru belarri ibili. Eta hori, ze garrantzitsua denez, pilotaringan sinistea, pilotariri aukera berrik ematea. Eta hor, tokitxo bat euki dezakeala ikustaraztea, ez? Eta nik uste hori baliatuta oso ongi dela Alejandra lehen mailako txapelketan lehen aldiz. Bai, hori da, eta Magikin batea. Primeran haidia moldatzen bikote bezalare. Launtzaile bikaine dauke eta asko balio horrek. Bai, ez, azkenen esan ginuna txapelketa aurkeztu zenen, azkenen bigar mailatik gora iotzen dituzunen kontu zeuk ibili behar da, ez, azkenen laguntza behar izaten da, denak bezala, eta Magi hortako ikusi ginunia ze txapelketa intzun Amaia arrastiakin berarekin, ez, Amaiak ikaragarri jokatu zion, egia da, inorrek espero etzun bezain beste. Aztela egonena. Balpare, ibili zen txapelketa guztintzear, baino egia da Maik hortako balio dula, eta gainea, azkenen lauterdiko txapeldun ere bera da, ez? Hemen kantxan erakusten norberak dauken Maie, Maie ikaragarrin aibalin baza, atzen tokatzen zaizo, ez? Pixkate launtza guztxiokin, ustez, baina gero honea etorrita, bai, eta Alejandrare Maie harrena izaio. Hor, azken tanto hori pilotaka da errak ikusi jau, eta azkenengo hau, Anek oso ondo bazartutako pelota, Alejandrok ezin izan du. Bai, lortu ituen azkeneko bitanto segidan, oiztxe izan da, ezkerpareten bikain sartutako bi pilotaka da aurrena Natalek, eta guain Anek eta hori esaten eginen, ez? Oixe falta zuela mineiteko, eta guain etzien egia esan bat errexak, ez? Ez di Alejandra kutxe indako tantoak izan, indako tantoak. Natalek atzera. Luze, arro. Anek, Alejandrak erantzun, erki bazartuz. Magi, ezkerpaetatik atzera. Arro, Anek.
asko aida arrotzen, no? Bai, asko aida arrotzen, bai. Magi pasa nahi hor, ez du ez jakin nahi. Normala, ez? Gaina Magik horra hartzen donen hau songi moitzen do pilota, atzak atatzen da guain bezala eta aukera bado osongi hartzen do guain indun bezala xe, ez? Eta normala da hor saiatzea bintzat Magi pasatzen, baina Magin meritue hoxe, pixkat Alejandra estutzen duenen, guainen lau terdin gurura atera dela, eta pilota kada bakar baten, tanto inez, eta bueno, ongi da bikote urdine, bere lana oso ongiten, eta gorrik hortxen nahi eta pixkoate zinen ez, tarteka bai lortu duela pixkoate beren joku ateatzea, baina nin geixio iten nahi da. Bai, tanto luzatzen nahi di, baina tanto beti alde batea erortzen da, bai. Beste sake bat, Magik, sake haure motza erdi-erdikoa, eta beste tanto bat, holaxe eskubi zenantuteko, baina motxamar geldiu zaioa. Bai, jarrita zehona baino motza xeo, ez? Horrazkenen ez da gehiagiatera, eta atze xamarren gelditu dane. Eta saketik hori izaten duna, ez? Bost badauzke, eta bost tanto sakez bazkenen bermea hundie da. Pentsa Natalek berak beste bost balitu, ez? Marka aiun orduen, bueno. Beste balitzeke. Bai, hor saketik mine egiten duzunen partidun aldea oten da. Beste sake bat, haure motza, karri anek. Zabaldu nahi da, bikaina. Zabaleko dejada hoi. Oso ona, behatik eitzen kabitzen hor. Ez horre itxaloitea besteik ez da gelditzen, ez? Horre, ikaragarri hona izan da dejada hoi. Aste azkenen internatzen ibili ginenen ikusi ginuen, ez? Bereziki sosartuta Magi txispa hundikin eta bukatzen batzutan igual, bai biltzen dela pilota beti oso ongi moitzen, baina bukatzen igual batzutan gehiago zen zaio. Baina ongi dabile bai saketik, bai bukatzen, eta, konfiantza horrekin da honen pilotari ere aritzen da, eta guain bai denbora eskatu du bikote horrektan ikuste ongi eskatutakoa, joan nintzaizkio denbora gutxin hor takada txiki bat ikia lortu due, baina guain berriz oso erraiz bikote urdine oso ongi delako pilotan. Eta urdine, gorrik berriz saketik pixkant ikustean konfiantza galdu dola berez eramaten dituen pilota hoik, ez? Eta hor bai konfiantza pixkat galduta da. Nahi hainbeste sake sartzea, baina eundanak ez di berdinak eta gaina asko sakatzen nahi da hor. Azpitik emandako gaur batipat motzien nahi dela egile esan. Elkar hartu guen pixkoat eta konfiantzak inbentza segin behar da daula, ez? Atzore ikusi ginen, aberaxak erore zer ikusi izan dezakela, azkenen guain arte beraieke galdu dituen partiduk oso estuk izan die eta tanto gutxingatik galdutakoak, horrek bermatzen duna da puntu lortzezunen besten parei harri eta aberaxakin jokatzea, eta guain momentu markagailun zulo hundie dau, ez? 10 tantoko aldea 22 birabideen. Eta gutxinez markagailu ahaztu eta saiatu beharko lukea erreskan tantotxo batzuk iten, ez? Aberaxe hori. Takadatxoi. Bai, hobetze aldea. Magi berrize... Bakarra bikote urdinekin ez da erresa, ez? Ongi jokatzen nahi denen eta konfiantzakin aurreiteko asko jokatu behar. Bai, Alejandra beak bluza oso esku biziko da eta Magi ere bai eta hauek ondo sartzeanen eskun pelota lanak izateke. Bina artea Magik, hanek eskauta atzera. Natale sartukoa, atzera. Hanek, luze, hemen da Magi. Bina artea bastartuz. Zabaldu nahi eta hanek asko ibili berezin du, karri Magi sartuko berriz dejada txokuen, Natale, karri, beste aukera bat Magik, bipare kontra, karri Natalek, atzera Alejandrak. Bi atzelaiek, Alejandrak, berriz atzea.
Horrezakit, Alejandrak bai eskubikin ematen dionen askatzen duen, esku hori heltzen dio pixkoat, ezakit... Geo asko soltatzen jo, baina bai horrek keinu bai iten dula ematen dion bakoitzan, ezakit pixkoa sartu ote zaion. Bai, geda askatzen berdi seitzen dula, ezakit takoare igual baliteke ongi batzutan ohiture izatea, pilota jo ondoren ongi jartzen, baina bai ikusten dela eskuritiatzen dela. Lehen hori zain, partidua lehengo parte baten, baina geo tiatze joan bezala kolpie, Osta iritsi da pelota hoi, eta hoin bipareta bai aprobetxatu du Natalek, oso aurrien hartu du, eta efektu erra emanez, tanto gorri, berrez zuen tanto hau. Pelota aldatzea eraki du, zakiten ikuste igual aurreneko hartu duen pelota, guain kontu zibili beharko du dena denez. Motz gelditzeko. Bai, oso hotz gelditu izan da, gutxixo erabilie, sakea kontuz botea, eta aurreneko pilotakadak erne boteta. Bai, aldea oten delako. Pelota berdinekin ibili die, eta bizik guazan da, zemuz moldatzeien. Hortxe Natale sakera, sakea erdira, eskuekin erantzun, Alejandrak. Atzeratu Magik, laguntzea Natale, atzera, Alejandra prest, ekarri eskerrez, ondo. Anek, luze, arro, esker paretatik, ekarri Alejandrak. Azpitik eman da ihoi, den Magik. Bastartu Anek, ekarri zaio. Zabaldu Magik, luze, Anek. Ondo erantzun, asko ibiltzen edo zabaldu hortan, Luze, Alejandra Breze. Hortia, egio baino emane, bai, eikerri boster dinaino, mandi baino. Berriz, Alejandrak, atzera. Anek, dejada arro samarra Magik. Atzera bain, bastartuz, zabaldu nahi enez. Anek, atzera azpitik. Bikain Anek atzea. Zabal, Alejandrak, Natalek bildu. Ezkerpa eta bikain Magik atzeratuz. Horraldeare Magik zeongi ateratzen duen ezkerpareta hortatik, Horro songi moldatzen da. Naiz eta ongi baztertu bikain atatzen ditu pilota hoik eta hor alde egiten du normalen. Alejandrak arro. Bai, ongi. Ondo erantzun dio, atzea Anek. Pilota honekin gehiago kostatzen da tanto aitea, zulua bilatzeare bai, orduan horre eutxi bikote urdine, gorrik saiatu die moitzen, baino azkenen... Bastartu Alejandrak hor. Bai, pilotaka da hona, eta goi Magik euko daukera. Moztu... Anek azteatu da, Alejandrak. Beste hainbeste. Hau, bastarra odijoa, baino arro. Oso ongi da, nik uste horre lana daula, baten bato beste gora joan zaizkio, baino hola xe arrotuta. Eta beste gainontzekoak oso ongi atera ditu, eta hori bikote urdinentzat, guretzat notizi txarra esan beharreko, baina ez bikote urdinentzat lana asko eta oso seinale ona. Eskatu Alejandrak beste zulon bat bilatzen hasi beharko da. Beste pelota zail bat Alejandrak, atea duna Anek. Atzera, hau, kantxe ardetik. Zabaldu. Gaur askotan ikusten askotan bai. Baina, behartzen do, azkenen ez do zuzenen ibili azten nahi da. Tanto baina azkenen eskubira ibili arazten bai, eta ikusten da... Dudak azkenien sorten, nun jarri, bentsut adi horreon berra. Hori, azkenen guaine ikusi da, saiatu diela, baina geixio bukatu beharra da, Natale ikusten dikor... Bai, ezin burumakur xamar, nik uste zauzkela sensazioak nahi bezalakoak eta ez dela atrebitzen berak pixkat pausori aurrein eta bile hori amarra dauke tantoan bile azkenen Magikintan Alejandrakin hola daudela gaina eta Alejandra atzen arrakalai gabe, utxunei gabe zaie da non tantoa bikote honei, orduan, ikusitaren markagailuen hola da hon, pixkat arriesgatu beharra edo, pixkat iskinek bilatu beharren daie, bikote gorrin.
Alejandrak, aukera, arratzatu. Erantzun ona eta bazartu Anek, baina ekarri Alejandrak. Eskubiz, eman da dihoi, ondo Ane, bazartu berriz, ekarri Alejandrak. Jaitsi Anek, Amaili hemen da. Ikusten da horre, ez pixu gehiena niri uzten diola Natale berak, baino horre... Asko da jotzen Ane. Azkenen horre zinen ez, azkenen defentsan erasoan lan asko dioike. Natale bera, bueno, pixkan nazten saiatu beharko luke, naiz eta ez aurkitu sentsazio bena, pixkoan launtze aldea. Zabalduna, Maitalek, Mailik, bildu. Dejada arroa Natalek, atzera Alejandrak, boleaz Anek, Maili. Atzera aurratuta zeon aurrane, ondo erantzun osta itxia. Bildu. Atzera Mailik. Anentzat oso. Dejada zabalea Anek, Tanto gorra atzera Mailik. Anek, osta. Atzera Mailik, hor kastigatzen nahi diago baina, Bai, neke lanak dauzke ez. Dejada Mailik, txokotik zabalea Natalek, ekarri Mailik. Bestea, Erdia bilen artea, hor bilek ez da izene jodun. Natalek bazartu Mailik, atzera. baino barruntzen, ezakitzenek, konbin artean igual, baino. Ona behintzet. Txokuen geldu zaio hor Alejandrai, dejada Natalek, ekarri Mailik. Zenek ingote hor, bai, asmatu du Natalek, tanto bik ona, baina oso gor. Oso gorra, Uste neka inda geldi dila. Tanto ontan ikusi da zen malanin berri izan den, bikote urdinei tanto basartzeko ez, bieke oso ongi jarrita, pelota guztiri seika, gorrintzate anintzat bereziki oso tanto nekagarri izan da, asko behartu du. Eta gero bukaera Natalek bikein muitu do pilota ez, arrisgatu pixkoa gaixo esaten ginuna, pixkoa behartu eta, baina oso tanto nekagarri atxeden hartzeko modukoa zen lau pilotarintzat. Ez die geldio, berri zen, sakeako pronto daude. Zartzeneko gagu goiana orduan izanen dago bagine. Horazki aulkin, egongo ginen tragotxoat eaten. Arnasai bueltan txikaten batero. Nioak ez okongi ikusten da. Atzera Mailik. Beharrik ez? Fresko daude. Arro sartu intzaio, baina ondo muldo da Alejandrak beste, hainbeste Anek, Mailik. Mailire bai. Bai, atzera hobeto, ekarri ondo Anek, aukera Alejandrak, atzera. Igual markagaiun aldea badago ez, baina oso partidu gorra izaten nahi da, eta gero, igual takada batzutan tantoak alde berea erori dielako, baina tanto bakoitze Gortu, asko, gortuta. jokatu eta gorra. Anek hor, heitsi indu, hor da Maili aukeran zabalea, hor da, Natale ez, eta iritsiko, ja pase indu. Da beste gauzat oso ongiten duna ez, zabalea luze nola jotzen duen, horre askotan itendo bat txokora eta gero zabalen luze, eta oik aurrelarintzat oso pilota zaiek die, atzelarik batzutan aurretik abitu bazat eta eskatze zuen arnasa hartzeko aurrelarik horrote zauten. Txokua zaitzea jonda zen. Ba, baina normalen aldera besi izaten da, eta hori osongi baliatzen do. Eta hor igual, demo ematen baiz oso tamano bera, sartzeko eta bestela kasi buruz gain pasatzen zaitio, ez? Eta guain bikain, Maili. Hor, aurrena aprobetsatzen ju holako pilotakadak. Osongi. Mailik. Beste tanto bat, azken hau azkartxo izan da, 17 garrana bikote urdinek, 17 eta 7 momentu honetan, Mailik bine artea, Anek atzeratu, atzera Alejandrak, baztartuta ekarri Alejandrak, pelota asko ekarri du gaur. Asko. Baztar hortatik. Mailik, manda dijoa, pareta sartzeko ekarri Anek, beste aukera bat Mailik, zabaldu, Eta gero ikusten da, Maili sartzen denen beste brillo batekin ateatzen dela pilota, hor abiadura gaixokin, eta hor min gehiago iten dula. Garra dago, atzera,
Alejandra jaitsi, bazartu ingo zaio Natale, karri Maili, bi pareta, hor da Natale, karri aukera, hor bai, Maili, deja da, eharki aprobetxau du, txosta erainez, eta hanek ezin izin du hor pelota horta iritsi, hor kantxan ardilen zaun zeingo, askotan luze azpitu bikain, nik gaur bikote baino songi ikustet, hola jokatzen balin badue lan handik izango die bikote honen kontra, ez? Maili bikain, hoi bezala, edo askotan bezala, eta atzen oso ongi Alejandra, ez? Eta azkenen eza utxunik ikusten, eta hori arerioantzat korra. Atzera, zabalduz, Mailik ezker horrekin, bildu Anek, baztartu, ekarri Alejandrak, bikain. Natalek aukera bipa moztu binartea, ekarri Alejandrak, bolea sartukoa, aukera geldu zaio Mailiri, zabaldu, atzeraka, torreta Anek baztartu, ekarri Alejandrak. Binartea jaitsi, ondo Maili. Alejandra txokuen utzi du, Natalek Mailik eskatu, atzera luze, Ane hor da. Atzera, oain asko ibiltzen Ane. Zabaldu Alejandra, ezker zierrakin horrekarri Natalek, aukera Mailik, atzera, oso atzea, boleaz ezin Anek. Bikain, ez dakite esateko gutxi, txalotzeko gehiago, ez? Bikotoa tola jokatzen nahi denen, Nataleta anerire zintzaioa gehiago eskatu, ez? Goin bai gainea saiatu die, Anek ikerazko pelota zai eraman dauz zabalen, gero ezkerpareten sartutakoare bai, baina nagusi die kantxan, ez? Maili nahiera nahi da muitzen pilota, ezin dioa pilota ikendu, eta kentzen ez dion bitarten, eta gaina hola muitzen duen bitarten Alejandra hundi batekin, ez? Goine horre defenditu behartzenen bikain zeon beretokin. Eta gaur hor atzea bakarrik ez, pelota muitzen nahi da, eta azkenen muitu azten aurkarik asko. Bai, gaur beldurtzeko modun bikote urdine bikain. Anek, arro, baztartu zaio, baina eharki atea du hor Alejandra beste behin. Bildu bazartuz, Maili atzeraka etorri eta hor, zaio bera ba. Raro ez, Maili berak oso egiten duen lana delako, lehen aipatu duen bezala, baina, bueno, baten bate kaldu behar du, bestela. Gana ezin. Bueno, tantotxo bat lortu dagoen gontan gorriek. Bai, baina, bueno, hori esaten ginuna, markagaiun dago aldea, baina kantxan, hoxe, gorra di asuntoa, ez? Oso gorra, orduan, bueno, alde batea erori die tanto guztik, baina lanen gogotik haidie laueke. Hortxe, erdi-erdiko sakia, Alejandrak erantzun, baztartu ingo zaio Anei, ekarri du, Mailiri aukera, ez zaio ondo sartu eskun, aukera Natalek, moztu ondo, ekarri Alejandra beste aukera bat Natalek, moztu binartea, ekarri ez da iritsi hoi. Txapa gainea, oain gontan bai, astindu pelota eta, bueno, min geixo egin du, Maili horre eskundetzen sartu eta aukera duena horta mintzet, aprobetxatu du Natalek. Bai, bi pilotak adagon, aurrenekoa teatzeko aukera ukido Alejandrak, eta bigarrena ez, eta Natalen eskutik, tanto ona. Eta berra animatzen dien pixkoat bikote gorri animatzen den, eta, bueno, tanto batzuk pilatzea lortzen duen. Natale, sakea, motxa, Alejandrak, erantzun. Hortxe igual, saketik, ez da behar bezala asmatzen nahi, eta karo, hor gero. Min gutxio eitzen nahi, bai. Bigarren pilotak adare etzaio hain ongi helditzen. Baztartzen zaio esku izjartzeko, baina ekarri Alejandrak aukera Natalek, moztu, baztartuz, beste aukera Natalek. Atzera, baztartu haure, ekarri, bai, ozta, hor bin artea gelditu da, eta... Bai, hor Maili oso azkar joan da Zabale aldea, hor Zabaleko jokaldi ingote zion, eta hor zulo hundi ezeon ez, gaina ezker pareta joz, biner dira, eta bueno,
10garrenare lortu du eta, bueno, Beste tantotxo bat. 10garrena lortu ezko beste imatu, beste post bat, da... Eta gero, bera xai beider esan duna ez da berdine bosten hau gelditzea edo gutxinez tanto batzuk geixo pilatzea. Hortxe Natale, sakea hau gurutzatu gogo da, ekarri, bai, beste aukera, moztu hau ezkerparetan hortxe, da asmatzen pixka geixo Natale. Bai, eta ez da izan, gero, ibili hasieran gomendatzen ez zuela asko baztertzen, baina bigarren zatin, bai, asmatu duela, Bai. Asko baztertzen bakarrik aurre Alejandra bikainei dela. Bai. Hau zabaldu dejada. Maili sartukoa, atzera, erditik, Anek. Alejandrak, eskubi sartuko Alejandra guane, baztartu hau bai, Anek, karri, maili sartukoa, zabaldu, eta ezkerrez erantzun Natalek, baztartu gaina, hor da Anek, atzera. Luze, hau bai, sartuta Alejandrak. Hau jetxi, Natalek. Entzun, Magik. Beste, Anek. Baztartu, eskubiz. Alejandrak atzeratu. Bildu Anek, Magi hemen da atzeratu. Eta bine artean moztuta, Alejandrak erantzun, atzeranek. Erra pilotaka da. Bai, hau bazartu zailego da, baina arro bikain. Natalek moztu, hor ezkerpaleta karri. Ikerri behartzen, eta alare denak ekartzen nahi da gaur, Alejandra. Luze azpitik eman da dihoa, bikain Alejandrak bazartuz gaina, anei. Lana, baina ekarri honek ezkerrez txapagainien, Atale dejada, Magik ekarri, Anek, atzera, pelota gaiarra da, eskubiz kartzeko mon. Gero kantxane azkarri biltzen da Alejandra, anengatik beti esaten du, gozada dela, nola ibiltzen den kantxa, baina Alejandra ere oso ongi loitzen da. Azkar, bai. Atzera Magik, boleaz, erantzun Anek, baztartu, atzera berrez Magik. Tanto gorra hor marka hori bauke denbora hartzeko, ez da martxan baino. Tanto bakoitza hartuko balitz, bai, ikeragarri gorrak, tantoak ez. Ane, dejada, hor da, Magi ekarri. Natale sartukoa, zeition atzea. Pixko botea, bai. Nahi bezala ez join. Boleaz, ez du nahi bezala gozatu. Atzera Magik, hau eman da dihoa, karri Anek. Alejandra, arna sartuta. Bai, eman aurretik arna sartu, bai. Bi pareta erain dio, Natale hor da, bildu. Era, ez dio, nahi bezala botein, aukera Natalek. Zabaldu nahi eta asko ibilibra Magik ekarri. Ez. Ona tantoa, oso ona gorra, karagarri gorra. Arnaz estuka lau pilotarik. Da hola xefako berra, zati bitxu guain gontan ekarri du Magik. Pentsa Magik atxeden askatzeako ez, tanto gorra izan den denantzat Alejandra berare ikaragarri ibili da, gorrik ez, esanik ez, ane, fisikoki oso exigentea partidu egi esan, pilotaka da asko jotzen nahi dielako ez, eta guain, bueno, gorrik min geixo iten, baina egia da ikusten delare zemalanin behar den urdineri tanto sartzeko, ez? Baina, bueno, tanto hauek lortuta bentzet, buskat, animo bentzet. Bai. A ber. Pena tarte hortan asko alde indioala, ez? Bai, tarteen Magik esakez sartutunak eta gero hor utxeite batzuk pilatuta alde handi hartu duela. Egile da, zeran izin dira utxeite hori gehienak. Bai, alaxe da. Utxeite egindako tanto izin dira, lan asko egindako tantuak. Eta, bueno, marka jo noan dikan zulo desentie dao, meretzi tanto inda ditue bikote urdinek, baino, segi berra da, eta
zemuz segitzeien. Natale sakera sake Oantxe, ona, aurreneko bastartuta sakea, da. bai. Ongiotera. Erantzun, berri zen Alejandrak, Natalek atzera. Eskubiz esan dugu Alejandrak ikututa ote hauke, baina ez da ematen ondo soldatzen nahi da. Ongi disimulatzen du bestela, bitako bat. Baina ez, asko askatzen da bidaz pilotaka da jo moine. Bastartu Anek, Karri eta Natale sartukoa, atzera. Anek hor traba indue, baina Magik moztu, Ane ezkerrez. Zabaldu Matik, Natalek Karri, beste aukera Magik, zabaldu nahi eta sotamanoz erantzun, bin artea hor Alejandrak, moztu, eskerrez ekarri Alejandrak, Anek atzera, kantxa erditik, Magik, ondo, Anek, Bai, eristik pixko bat hankar. Bai, eta nahiko azkar reakzionatu du, Bai. Espero, okertu ez izanaz, ongi ikusi, baina. Hankatra Bai. Anek, atzera, ezkerrez jarri berko hor, Alejandrak asko bazartu baino ekarri, haure. Ale, venga, Anek. Oi ez, berriz, baina guain asko behortxatzen Alejandra, Magi ezin sartuz. Korrikikara herri baztertzen, eta hori Alejandra osongi aidenatik, Alejandrari osongi sartuta ezin zaizkio lanak, lan asko eta hona iten, baina bikote gorri guain ezkerparetan itxatxita, asko itxasten. Esan behar da, askotan nahi dela guain pixkat asmatzen. Da hor, Alejandrak eixo guain kastigatzen nahi dira, Maile aukera gutxixo emanez. Bai. Motxantzin heldu zaio, baina Karri jaitsi Natalek, beste aukera Natalek, moztu, baztertu baino ekarri Anek, Maile sartukoa, atzera luze, erditik, erantzun Anek. Oso gikentzen guain pixkoat alturekin. Bai, oin gixo, matzen edo, bai. Alejandra bastartu, Karri. Natalek azpitik eman da dator, Maile etorreko arauntzea atzatuz. Alejandrak, Zabalea beste jada bat, hor da Natale, atzera. Bastartu, Karri. Nik uste atzelarik nekatuta, Bai, bileke. Alejandrare ikaragarri bili berri izan da. Asko behartzen nahi die, Anek ere bai lana hundi indo. Eta guain sobora hundik ez da hola, nik uste. Bai, hor, pixka kasualia gastatzen nahi. Bastartu entzio Ane. Zalagu bakarri nekatzen. Zorionez, Ona guain, pilotaka da. Atzeranek. Alejandrak atzera ditunakin. Bai, laguntzea etorrita zabaldu. Hor deja daitea junda Natal ez da defenditzea bakarri jun eta bera juntza jo. Eiko ongi etxia izan da eta oso bote txikie, baina ez dakit eramatea bakarri joan denez. Txan duzu bezala igual bukaeran ez dakit esku sartu deja daitea joan den. Hor posible da zerbait, baina bueno, zai ezen takada hundi ezen makien, eta baina takada ikiekore aldi beren pilotakada asko behar izan dituetan toro, ez da berdine takada azkarrak iten dituzunen, baina sentsazioa zen asko kostan zaiela tanto itea ez, eta dinamika hortan normala da baten urdineke lortzea tantoa. Sakea erantzun ez da iritsi hoi. Hoxe aldea hor
Gorrik Zazpigarren azkenen tantua. lan handia inbarra tanto bakoitza iteko, ez? Zuzeneko Urdine merituz asko. eta zuzenen berriz zazpi badauzke Mailik eta hortxe, zazpi gehitzen bai jozu marka gaiun zuzenen hortxe aldea, ez? Bai, Natalek ez du lortu, tantoik Hoi da. zuzenen eta Mailik berriz 7. Baina partidu gorra, ez? Ordu bete inguru Bai, madamakie pilotan, ia ordu beteko partidue. hortxe azken sakea Mailik hau ere mandai joa baino eskubiz erantzuteko mon, berriz Mailik sartukoa, dejada hor da Natale eta ez... Bai, ozta ez? Izan da dejada hoi txapa gainen. Bai, Oso gutxi behartzun txapake jotzeko, baino gero ez diobote oso ongin da ez osku hori ongi sartu eta partidu gorra oso gorra. da aurrea bikote urdinek, eta nik aur bereziki aipatuko nuke Mailina bai, Mailik berak, baino bigarren parten Gorrik lortu due Maili desaktibatzea eta Alejandra asko behartzea, eta Alejandrak ikaragarri ongi erantzun diola, ez? Nik uste gaur hoi dela igual esan beharrekoa oso partidu hona indula Alejandrak atzetik, eta batez ere ezkerrakin, ez? Eta honek konfiantza hundi emango diola Alejandrari urrengo partidutako, asko, eta lan asko eta ona inbehar izan dudulako, ez? Bai, ez da garaipen erresa izan, lan asko ikuan, ez da markagailuan. Alde politie lortu den, 10 tantuko errenta lortu due, baina partidu gorra jokauta gaur bikote urdine, beste puntu batekin, hauek 3. puntua lortuta. Garaipena eta gustora izango dira nik ustet Maili eta Alejandra. Eta Gorriek berriz lan asko inberra izan due, baino azkenin ezin izan due partidua buelta amateik lortu. Eta bueno, ea, ze kontatzen duen bikote urdinak. Gustoa izango, nik uste Alejandrare gaur pozik izango ala egin duen partidukin. Eta esan bezala Gorriek lan haundien jarren puntu gabe lortu die. Gerau die. Eta hor zeitu prest. Irabazleak. Bueno, neskak, zorionak. Ez da lanik ingabeko puntua izan, egia da hor tarte baten zulo handi iriki duzuela, eta gero, bukaeran hori baliatu duzuela, baina lan asko inbehar izan duzu gaurko partidun. Bai, eskerrik asko lehenko eta behin. Bai, nik uste eta zeatik oso partio gorra izan dela, no? Hasieran nik uste oso ondo sartu gazela bai Alejandra eta ni. Ni guztua da sentitzen izan kantxan, Alejandra behi guztenan guztua zegoela. Eta nik uste hor tartia hartu egula, no? Aurrean betxizpakin ibili naiz, konfiantzakin. Baina gero ja bukaeran, nik uste horra ziga ni batez tontokira egiten, eta eurek hartu dago, eta nik uste eurek biharren partian hor gehiago ematen, Natale gehiago sartzen, eta hor kostata, no? Baina, Alejandra izan segin behar dugula, eta, nik uste indako lanagin guztu eta lortutako puntuakin be guztua. Bai, aldeare gaur, da oso ongi sakatu duzula hasieratik, eta sakez zuzenen indako tanto egre aldea markatu duela. Bai, nik uste saketik gaur bai asmatu dutela, txizpakin ibili naizela, banekin saketik aztezala lehenengo partida, eta nik uste hor mine jatela anei, gero askotan berak asko eraman ditu, baina gaur aurrean geritzagatenean ez dut barkatu, baina gero Alejandra atzean oso guztua ikusiot, eskerragin pelota askotara dau, eta nik uste gaur oso gustora. Bueno, Ale, buen partido de tu parte, siempre nos comentas que con esa zurda pues tienes que trabajar más, pues hoy has trabajado de lo lindo y lo has hecho súper bien. Sí, a ver, la verdad es que esta semana lo que más he entrenado ha sido en vez de ir a darle fuerte, asegurar con la zurda y muchas, y la postura, y hoy la verdad que he venido lo más tranquilo, en plan solamente asegurar,
a que lleguen al frontón y ya está. La verdad que ha merecido la pena hoy el entrenar. Sí, se ha notado, ¿no? Al final, en la primera parte igual no te han arrimado tanto la pelota, pero en la segunda sí que las dos, además, Anne y Natale, han buscado muy bien esa pared izquierda y pues se ha notado, ¿no? Ese trabajo que vienes haciendo y hoy sí que te ha dado resultado. Sí, a ver, la verdad que también lo agradecí un poco porque tenía la derecha que me dolía un montón y he dicho, mira, si voy a darle con la zurda al menos que lleguen y tal, pero sí que es verdad que luego a la última parte del partido han estado ahí todo el rato de mí, digo yo, uff. Pero bueno, ya está, lo hemos hecho súper bien las dos juntas. Ella me ha ayudado un montón en un montón que estaba ahí mal. Pero bueno, a tope a por el siguiente y ya está. Eso es, como pareja vais sumando cada día. Como pareja vais sumando cada día un poco más, entonces bueno, os falta mucho campeonato por delante, pero este empiece ha sido muy bueno y se ve que contra vosotras habrá que sufrir mucho. Hombre, Ánimo, Eskak. Chiquitas. Bueno, neskak, ez da posible izan, bizkoat bi alde igual eukidito partiduk ez, hasieran hor beraiek hobeki hasi die alde indizue pixkoat markagailun, eta gero bigarren zatin osongi bilizate asko arrimatu duzue pilota, baina egia da gaur atzetik Alejandrak ere inoiz baino beki eutxi diola ezker horrekin eta kosteintza izuela tanto eitea. Bai, hasieran bastante juntza izkigu hor hasiera hartan, baina bueno, gero lortu da pixoat igual gertuatzea, egia da tanto luzek ondiela eta gure aldez diela asko eroi, baina bueno, gusai hau algen unaiken, gero bigarren zati hortan gehiago moitzen edo, eta ezin da izan. Bai, da sentsazio izan da oso gorra izan dela, ez? Naiz eta beraien aldea erori tantoak, asko borrokatu beharreko tantoak izan diela tarten, eta lana jarri duzuela, baina gero beraiek igual momentu batzutan eraginkorra hasio izan diela. Bai, hori da, azkenen saia hau tantuk aurrea seitzen da, algenuna aguantatzen da, gero gure bukatzen saiatzen, baina behai danata zaie botau eta ondo indue, eta hori ez. Hane, hoi da, bueno, atzatik lan asko ikaragarri gaur bi atzelari gaina bereziki gorra izan da zuentzat, baina hoxe saketik hor tarte bat eukido maik aldeitea lortu dona, eta igual hoxe markagaiun pixkoat joan zaizkizuela, eta gero nahiz eta bigarren zatin lan askoin aldea hundi ez zeola markagaiun. Hori ez, atzelariak kriston partida indu, niri ongi eutxi ditu horrez bai esker eta bai eskuin, nik aldutena indut, eta maik ere esan duzun bezala, sakakin posmina handia indit. Hoi da, Alejandrak komentatu du ez, ezkerrakin geixo sufritzen dula, berak esana da berezik entrenatzen nahi dela, eta gaur bigarren zatin ikaragarri arrimatu zu, baina denak ekartzen zituen da horre gaur zuloik etzen bilatzen. Bai, nabari da entrenatzen ari dela, kriston partida indu horrezkerrakin, eta nik ere pizko gehi entrenatu beharko dut. Bueno, segi beharra dau ez, azkenen esaten duna txapelketa luzea da, guainik partidu asko gelditzen die, eta sailkapenei behidatutare denak pil-pilen gaude, así que bueno, lanen segi beharra dau. Hori ez, urrengo partidura kore landu eta urrengoan hobe. Osongi, animo neskak eta aurren arte. Zuri. Bueno, gaurko partidua esan deu, zai dela partidu handi bat ikusteko eta alaxe izin da ez. Hasieratiken asko gogortu den partidu bat, eta partidu behar bat ikuste dugu gaur kontan. Bai, nik uste hori oso gorra izan dela ez, eta kada baten bai oso azkar joan diela bikote urdinen zuzeneko sake batzuk diela medio, baina gero asko gortu dela, bigarren zatin batez bikote gorrik asmatu dulako geixio jokatzen, baina markagaiun zeon aldekin bazai ezen ez, eta emozioi falta izen du, bai, eta tantoak ikea kosta zelako, emozioa bukera artepena ez dula eukiz izan, baina gauza honak eta asko ikusitu ez, eta gaur esan duna, eta nik uste denan aipamen beraiek bi bikote bezala txapelketako partidu hobena induela, eta hola jokatzen badue lanak izango jo gainentzeko. Hoxe. Bueno, gaurkoz hause esan dakoan, partidu behar honekin emango jo bukaera, eta datorren asteako, esan dugu zela leheno larun bat guardin Tolosako behotu barretik izango geha zuzenen, inauteari bete-beten, eta eguardiko 11:00 aurrera, zuzenean bertan, hau bestela YouTubetik, hementxe izango geha, berritze. Hoi da, placer baduzue Tolosara bertaratu, inauteri giroan giro bikainoen delako, eta bestela bakizue, adoseko YouTubeko kanalen berrize zuzenen egonenga, eta bitarten aste onona pasa. Salde hon.